Fotis Katxikarisek Bilbao Basket lagako du gaur prentsaurrekoan esan duen bezala. Unkituta utzi du Bilboko kluba Errusiako selekzioko hautatzaile berria izateko. Hauxe da prentsaurrekoak lagaduen unerik bereziena. Bilbao Basketeko Amona deitzen duten zale sutsuak bufanda eman dio eskerrak emateko. Katxikaris san unkitu da eta beraren gana jaitsi da besarkada beroa emateko. Ondoren, lau denboraldi hauetan laguntzaile izan dituen guztiak agurtu ditu banan-banan. Tartean, Rafa Puello orain arte bere bigarrena izan dena eta itxura guztien arabera Uxue Bilbao Basketeko entrenatzaile berria. Os quiero mucho. Errusiar Federaziotik egin zioten eskaintzari ezin ezetzik esan, eta beltzezko gizonen entrenatzaile moduan 185 partidu egon eta gero, unkituta esan dio agur Fotis Katxikarisek Bilbori. 2009-2010 denboraldian iritsi zen Bizkaiko hiriburua bilbotar bat ordezkatzera, eta Bekeko, Kasillako eta Miribillako aulkietan bilbotarturik amaitu du greziarrak. Partidu asko izan dira, final asko. Taldeak beti gainditu ditu une larriak, eta ezin dut une zehatz bat aukeratu. Asko daude. Bilbon eta ACBen ezin duelako, baina beste klub batean entrenatzea ez du baztertzen Koridaiosekoak. Hala espero dut. Ez daukat, ezer zehatzik, baina izatea espero dut. Agur honekin ziklo bat amaitu dela esan daiteke Bilboko Saskibaloian. Hemendik aurrera beste baten hasierak behar du izan, greziarrak utzitako oinarriak aprobetxatuta. Izan ere, lortu duguna agian titulu bat baino gehiago da. Eta hori hemen, klubarentzat eta talde osoarentzat geratuko da. 900.000 sartu ditugu pabilloian.